Gorputzak botatzen dituen toxina guztik, oier eta San Filipo umek ez dituzte sustantzia toxiko horiek botatzen eta akumulatzen juteie bere gorputzean, bere organismoan. Eta pixkanaka, kutsatu egiten du bere gorputza. Pixkanaka itzaldu ingoitu eta kendu ingo dugu umea gaixotasun hau. Behitzak esaten dugu, dauke neurodegeneratibo gaixotasuna eta hitzak beak esaten du dena. Esaten digutenez, kontzientzia galtzen joango da, gero burua faiatzen baio, fisikiko dide hori palitza emango jo, eta agresibotasuna esaten dute hasiko zaiola. Gu momentuz ondo ikusten dugu. Ikastola emate do, bere arrebakin batera, ikastolan egoten da, zaintzale batekin, ateratzen da patioan korri gabiltzen da, gero jotzen da, normaltasun batekin. Gelako umeak asko maite dute, oso ondo zaintzen dute, gero naroa bere zaintzalea dira berakin dago, bazkaltzera ekartzen dugu etxera, bazkaldu, harto da letxe eta berriz ikastolara, bostak arte. Bostetan patioan ibiltzen dugu, bolta batzuk eman, eta gero hori gero aldizka, lau bost bat hiletero, etortzen dira amaiku guztiak, herri bisoak direla. Dira otorrinoa, dira osteopata, neurologoak, horre izaten du, hilabete pare bat hola. Esperantza bada, hori daukeu. Gure burruka lortzea da ensaio klinikoi honiak hartzea. Bakarri daukeu hoi, gaixotasun hau gehatzeko saiatuin behar gea, esperimentoa bada, ensaio klinikoa hoi da, lortzen badeu. Oiar damakik gaixotasun honekin 4 urte, eta aurreneko 2 urteetan esan ziguten ez daula ezer. Ez daula ez tratamenturik, ez daula ezer estudiotan, da ez daula ezer momentu hartan ezer ematekorik. Oan dela 2 urte, revisio ordinio baten, kruzezeko revisio baten esan ziguten zozen martxan jarrita daula, tratamentu enzimatiko bat. Eta denak gauden itxaro pentsu. Maikuak, guk ere bai, nola joan tratamentu hori. Baina urte gero, esan ziguten probatu zutela ume batzukin eta ez zela ondo joan. Eta berriz atzerapen bat. Berriz lur jo jendun. Eta orain, Nahiaran kasu honekin, Bilboko 3 kasu honekin, atera lortu dugu Mareneko fundazioekin batera, beste fundazio kanadiese bat, bi estatu batuar fundazio eta Suizako beste fundazio bat, konsortzio bat lortu dugu egitea, guen artean, eta grupo zientifiko bat hartu dugu, oitz emakiten 10 urte animalikin da tratatzen. Produktu lortu dute, oso ondo di joan animalikin, eta fundazio talde hauek, gugean aparteide, egin dugu esklusibitatea hartu produktu horrena. Eta orain ze behar da, orain bakizu bezala, dirua. Eta dirudienez Ameriketan lortu dute diru hori, eta Amerikako umekin orain adire eligitzen ze ume sartu da zein ume ez, zinduen sartu, eta laster hasiko dira tratamentu aplikatzen. Eta gu nahi duguna, ari garen atzetik, diru kopuru hori lortzen, ez dakit zema diru, esaten dute 3 milioi. 3 milioikin pentsatzen dut izango dela, ume gehiago sartuko dira, tratamentua bera ensaio kliniko bada, eta ensaio klinikok ematen du 3 fase, horreneko fasea, 2. 3. Diru gehiago lortzen izango da 3 fase, diru gutxigo lortzen bada, fase bat, eta ume gehiago gutxigo sartuko dira. Gusten gendun bakarrik ginela Euskadi guztin, porque azkeneko kontaktua maikukin izan gendun lehen urteko azaroan, da esan ziguten bakarrik ginela. Tipoakok, beste balekin, beste tipoa da dela. Tipoa, esan zuten gu bakarri inela, eta derrepente Bilboko Nahiara ateratzen da 3 ume hauekin,
hiru umek esan beharra dago, nahiarari eta diagnostikatu zitzaiela lehen urtean. Maiatzen hasi ziren programaikukin eta urrian komunikatu zieten diagnostiko hiru umena. Eta orain arte ez zegoen ezer, eta zertako atera behar duen, ez bat zegoen ezer. Da, orain atera dela, olatu hartu dugu, eta ber,